Pasaen astean bai Barakaldoko eta Santurtziko jaiak izan ziren. Jende askok esaten duen arabera Bizkaiko jairik garrantzitsuenetarikoa, Bilbokoekin batera. Eta kasu honetan Santurtziko datuak jakin izan ditugu, 400.000 pertsona baino gehiago parte hartu dutela gure jaietan. Barakaldoko datu konkretuak ez ditugu, baina badakigu baita ere jende kopuru oso handia mugitu dela Barakaldoko jaietan. Alde positiboa ikusten dugu, baina baita ere negatiboa, eta esan nahi dugu honekin badaudela gauzak hobetzeko, garraio publikoak adibidez, eta konkretuki metroaren kasuan gauetan ez dago zerbitzurik. Jendeak horrela trasladatu digu, ez dagoela garraio zerbitzurik. EH Bildutik bai Barakaldoko udaletzean eta bai Santurtziko udaletzean urrengo egunetan mozioak sartuko ditugu Bilboko metroari eskatzen Santurtziko eta Barakaldoko jai egunetan gauez metro zerbitzua martxan jartzeko.